azoka berezia antolatu duzu gaur hemen alegian, artisautza nagusi bertan, zema postu inguru? Ba, hogeita mar, hogeita maika inguru aurten desente bildu dira. Lehen urtean ebai, baina, bueno, aurten eguraldi pixka faliatu digu, baina, bueno, bailana plazan jarri deu, gordin behar izan du deu, berriro frontoia etorri, postu batzuk alde indue, piparranak adebiz alde indigu, eta, bueno, hola gertatu da, eta aurren urtean, aber, hobeto ateratzen da, baina, bueno, aurten goa hola izan da. Zer dira, bertako herriko postuak ala kanpotik ere etortzen da jendea? Bai, gehiengoa herrikoa, ba, piparrana herrin ez daulako etortzen da Beasaindik eta hola beste ma, baina ez, herriko hoia da, feri herriko, herriko postu dia denak, bai. Gazteak ere animatzen dira, beraien postutxua jartzen? Bai, bai, ba, umetxoak ere hasi dira, ja, goxokikin eta gauzakin, da, bueno, haida zabaltzen asko, bai, bai, bai. Zer aurki daiteke, ona gerturatuta? Ba hemen, barazki mota guzie dao, arropa, pitxiak, mondejuak, denetik. Nik uste pixka bat denetik, taloak, eta denetik, bai, dena. Jamona jertxea josten lehen.